hemen, aste honetan zehar egin ditugun jarduerei amaiera emateko. Azaroaren 16an, tolerantziaren aldeko nazioarteko eguna ospatu zen. Eta gaur, emakumeen ganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna. Eta guk, hainbat ekintza burutu ditugu egun hauetan. Konturatu zarete, gaur guztiok borobil morea daramagula. Borobil more honek adierazten du edozein motatako indarkeriaren kontra gaudela. Eta gaur batez ere emakumeenganako indarkeriaren kontra. Indarkeria adierazten den egoera baten aurrean, ez ikusiarena ez dugu egingo. Patioan, neska bat pastel batean trist ikusten badugu, ez ikusiarena ez dugu egingo. Pasabidean neska mutilen talde batek mutil bat zirikatzen eta iraintzen badute, ez ikusiarena ez dugu egingo. Klasean, ikaskide bati buruzko gezurrak entzuten baditugu, ez ikusiarena ez dugu egingo. Bihurrikeria baten parte hartzen behartzen edo proposatzen bagaituzte, ez ikusiarena ez dugu egingo. Komunean ume batzuk nagozen ari badira, ez ikusiarena ez dugu egingo. Ez ikusiarena ez dugu egingo, salaketa da gure baliabidea. Ausartak izan behar gara, salatu egin behar dugu. Bueno, voltatzen gara gure kanpainara. Tolerantzia hitza osatzen duten hizkiak aurkitzen saiatu dira. Ez da izan erreza, baina denak aurkitzea lortu dute, eta hemen ditugu. Horrez gain, aurrezkuntzan, argazki eskutuak bilatzen aritu dira, baina nolako irudia. Hauetan, adierazkidetasuna, elkartasuna, errespetua eta aniztasunari buruzko egoera asko agertu dira. Aproposak guztiak gogoeta edo hausnarketa egiteko. Lehen hezkuntzan, tolerantzia hitza osatzen duten hizkiekin aditzak eta leloak prestatu dituzte. Hau guztia eta beste sorpresaren bat ikusteko aukera izango dugu gaur. Eta beste barik, goazen ekitaldiari hasiera ematera. Kolorea, ezberdinak izatea lagunekin eta elkartu behar dutu. Bueno, txalo bera batera. Urrega bukartu. Espero, zu errespetatu. Oso ondo ere bai, venga, txalo bera bai. Lagundu guzti, lagundu beti. Oso ondo. Entzun lagundu eta tolerantia izan. Oso ondo. Aurrezkiak ez izateko pertsonak ezagutu behar ditugu. Txarto eta bazter sentitzen dena ikus lagun. Hau da, berarekin batzak. Oso ondo ere bai, venga. Ez beldurtu eta defendatu. Ez beldurtu eta defendatu. Desberdintasunak aberatzen gaituzte eta berdintasunak batzen gaitu. Primera.
try.